Alemaniako Alois Senefelder sortzaileak 1986an asmatutako estanpazio teknika da litografia. Senefelder bere lanen kopiak egiteko modua bilatzen ari zen, eta litografiarekin horiek egiteko modu erraz eta merkea aurkitu zuen. Lapitz koipetsu batekin kareharrizko plantxa baten gainean marrazten badugu, ondoren plantxa hori busti eta tinta koipetsu batekin tapatuz, tinta hori marrazkia dagoen tokian bakarrik gelditzen da. Hori koipea erakartzen duelako eta ura uxatu. Papera harrizko plantxa horren gainean ipini eta presio egitean marrazkia paperean gelditzen da. Gainera, teknika horrek ez du marrazki baterako bakarrik balio, plantxa batekin hainbat inpresio atera baita daitezke. Original bat saldu nahi ez dezunen, baino ezagutara eman nahi izateko zure lana posibilitate hona da. Gelditzeko original batekin, baino erreprodukzio egiteko eta serie limitatu egiteko aukera osona da. Galdu gabe artesanala izatea. Ze reprodukzioa leike digitalki edo ordenadorez, baino galtzen duzu artisau lana. Don Herbert maisuak zuzenduta litografia ikastaroa egin dute otsailean Artelekun. Urte asko daramatza Don Herbert estatubatuarrak Artelekun litografia irakasten. Eta mundu mailan litografiaren teknika ongien menperatzen duen horietako bat da bera. Gutxi dira egun litografia erabiltzen dutenak gainera. Sortu zenean inpresioen ahalik eta kopia gehien egiteko erabiltzen bazen, egun teknika artistiko moduan ezagutzen dugu litografia. Kopiak egiteko ez da ez errentagarria eta ez da eraginkorra ere, baina teknika artistiko moduan oraindik ere eta gutxi bada ere erabiltzen dute. Hilabete bat izateko urte betean egin dezakezuna, baino gehiago egin deula. Goizeko 8etan, zan 10-etatik ordu batea eta 4-etatik 8, baina azken finean Don goizeko 8etan etortzen da, 6etan juten da, eta etortzen ginean goizeko 8etatik, itxi arte eta askotan ja segurata etorri behar du ezatea junin behar deula. Alfenean es un poco droga, no sé, disolventeak eta likido guztiekin gelditzen zea pixkat txoretetan baina. Eta Donekin oso gustora, ikusten da pertsona ezaguta asko dakare bai. Kontamo egin historiaz, denetatik, eta oso pozik. Oso ondo, kontuatzen zea konozimendu handik dauzkela eta guztie erakusteko dispuesto da hola, eta hori beti eskertzen da. Eta beti daki momentu bakoitzen, marrazki bakoitzek zer eskatzen duen aurre ateatzeko, ze teknika erabili behar den marrazki horri edo marrazki horri o efektu horri aldan posibilitate gehiena aurre ateatzeko eta maisu bat da eta hori beti eskertzen da konozimentu handi dauzketa nabari da. Teknika erraza dirudi baina akatsak egiteko arriskua ere itzela da. Horrek suposatuko luke ordura arte egindako lan guztia alferrikakoa izatea. Horregatik kontu handiz egin beharreko lana da litografiarena. Teknika ezagutzeko baina onena, prozesu guztia hasieratik bukaerara ikustea izango da. Marrazkien dugun plantxan, gero egin behar da, mordida prozesua dana, 3 elementukin esketa bat egin behar da, eta gero prozesu kimiko horrek egin du plantxan, marrazki dagoen lekuan, grasa dagoen lekuan, hori reakzio kimiko bat egingo du, eta gero hor, rodilloa tintakin pasatzean, marrazkia egon den lekuan, tinta hori geldituko da, eta beraz gero paperean atera egingo da. Eta botatzen da, gomara dira, eta gero 2 azido mota botatzen zira. Hau da azido tanikoa. Eta gero botatzen dira 4 txantxa fosforikoaz. Oso prozesu txikia da, baina kontuz ibili behar da, hori
ez erortzea beste ura edo zerbait, bestela hori, erreakzio kimikoa ez da egiten eta ez ezer aterako. Ja, nasketa egin dugu eta ja, plantxara joan berrea, nasketa jartzea. Bueno, eta egin behar den lehenko gauza, da, badazpada, behatzekin daula beti grasaren bat badago, orduan botatzen diogu talkoa, hori, bakarrik plantxa nolabait garbitzeko, ez? Osa, dauzkan nola grasako partikula txikiak behatzenak eta azalarenak bakentzeko, eta orduan geldituko bakarrik, hori, plantxa komidetartean garbia egongo da. Nasketa botatzen da, eta gutxi gora bera, 45 segundutan, hola zabaldu behar da plantxa osoan zehar. Marrazkian zehar eta gero plantxa oso zabalera guztian. Eta hori, kontua da hori, esponja denbora guztian nola mugitzen egon behar dela. Eta hemen hori, denbora gutxiago edo gehiago egoten bagea, gero estanpatzeko orduan arazo txikiren bat edo sor daiteke. Nik uste nun askoz limitatugoa izango zala. Gauz gutxigo egiteko aukera emango zula, baina kontuatu naiz, bai tintak o aguadak o trama asko sortu lehizkela eta efektu asko sortu, efektu asko lortu. Eta harrituta galditu naiz, bai, ni gustagarri intzait. Bien. ¿Ves? Ahora os enseño cómo va subiendo un poquito el color. Esta es la primera, la segunda y la tercera. Más o menos aquí ya se está estabilizando el color. Diseño grafiko ikasi nun kanpoan, eta karreran erakutsi zizkiguten, grabados, litografia, serigrafia, letterpress da hola imprenta leheno erabiltzen zian gauzak, eta lehengo teknikak, ordenagailutik kanpoa dian gauza guztiak. Eta interesgarri iruditzen zait, diferente metodo. Diseño grafikoan ematen du dena ordenagailuan behar dela eta hola egite bat ez duzu ikasten igual leheno, ordenagailoa baino leheno, egiten zian gauzako metodoak zenbat kostatzen zen, marrazki bat egiteko ez dela eseri eta bi gauzakin ja impresora biali eta jazta ez. Nik ilustrazioa ikasi dut eta, nahi nun beste aukera bat bilatu marrazkia aplikatu ahal izateko beste medio batzuk ezautzeagatik. Ipui baten proiektu egin daukegun eta bilatu nahi nun zer serie modun aplikatzea zeuna ipui bat aurrea ateatzeko. Mediok eta teknikak ikastea beti daula ondo. Eta aukera suertatu zen eta zeatik ez. Lehenagoko teknikak beti zer eskaintzen du, inoiz ez da soberan ikasten jarraitzea eta horregatik.